Eixo, Xabi naiz, eta zer izeneko nire lehenengo diskoa aurkeztu nahi zuet. Ikuste zuenez, zertzetan idatzita jarriet, soinu txikiek trikitixa zaratago. Eta izan hori da diskonen edukein laburpena. 10 bat urte damazkit soinu txikikin trikitixaz kanpoko musikan zentratzen, eta bideo hontan oztopo handinak izan die soinumean limitazioak, instrumentunak. Enaiz hartuko gehiagik limitazio horiek azaltzen, baina, limitazio horietako bati aurreiteko, guandala urte gutxi batzuk, soinu beltzontan aldaketatxo bat inun, tekla beltzoni dagozkion notak istekoa eta irikitzekoa trukatuz. Baina, lehenengo disko hontan, sartu nahi izan ditut, aldaketa honen beharri gabe jo daitezken abestik. Edo zein soinu jole, soinu normal batekin, nahiko balu ikasi halko ditun abestik. Lehenengo kanta Mozarten 11. sonatako 3. mugimendu da, ala turka edo martxa turka bezala zautzen dana. Eta, esan bezala soinu limitazioak oztopo izan die musika klase hau soinu txikikin jotzeko, eta horreneko abesti hontan da honeko baigartzea hoi, ez? Adibidez, zati bati dagozkion baju notak, soinu txikik ez dauzke, eta, hortaz zati hoi bajuik gabe grabatuta da. Bigarren pieza oso ezagune da, Mario Orozcobuko melodie. Kasu honetan badaude limitazio batzu, baina ez dira aurreko bezain nabarmenak, berriz bajun melodian badaude nota batzuk soinuk ez dauzkenak, baina horien horrez beste batzuk jota nahiko ondo gatzea. Eta eskudiko dagokionez badago akorde bat, ini ezin dana soinu txikikin. Eta, grabazioako trampatxo bat indet, bi boz separatu grabatuz. Horreneko bozak ingo luke akorden 2 nota, eta bigarren bozak faltan nota. Hirugarren pieza Dance of the Sugar Plum Fairy edo azukre maitegarriaren dantza Peter Tchaikovskin intxaurra euskaiuko suiteko zatitxoa da. Akorde komplexu dauzke, baino soinukin joaldienak, eta hemen aipatu 8 defektu ebilietela maitagarri ebea zure inguru multaka dabien irudipena emateko, eta hortaz, erikularrekin entzuteko menia efektuak notatzeko. Laugarren pieza beste bideo-joku batetik ateatakoa da, konkretuki futboleko joku batetik, eta erritmo brasildarra dakarki. Bosgarren pieza duelin banjo, soinu amerikarra, Perez, bi bainon arteko lehia ego jolas bat da, eta kasu honetan esku soinu normal bat, eta MIDI soinu digital baten arten indet jolasoi. Seigarren pieza Bachen 3. partitan, preludioan zati da. Kasu honetan berriz soinu limitazioak agirin gehatzeie, ze preludion momentu batetik aurrea soinun rangotiken kanpoa jutea melodie, eta hortaz grabazio hontako puntu horta iritxe horretiken preludion bukaerakin elazatuet. Eta azkeneko pieza bonus track moduko bat. Ez dalako nik etxen grabatutakoa, izik eta 2017ko Markineko trikitixa txapelketan zuzenen jo genuna, nean egin derrek pandeno launduta, Paco de Lucian, entre dos aguas horrumba ez daune, harin erritmoa pixka moldatuta. Honen ingurun esan barra duket, nahiz talen esan deten soinun aldaketa hau genula ibiliko disko hontan, ez hontan bai ibiltzala, baina behin bakarrik, eta da hasierako akorde bateako. Hauxe dena, baina bukatu horretik eskertu nahi nioken ere emaztei diskonen grabazio eta produzio guztien izan duen pazientzie,
Eta zuei, besteik gabe gustoko baduzu esan, durangokoazoka.eu helbideen erosial izan duzuela 5 €. Hurren arte!